Julio bazulantzeko zure rimategia. Gratis dira, ze polita, alperrik dela iritzita, dula 6 urte eman nizuna, ez duzu erabilita. Beraz orain 6 urte bakarrik 16 do. Zesan aintzun julen, dago jerdi pedo. Zure rimategiak egon behartzun bero. Ara ze gertatzen den ura edan ezkero. Batzutan asko bera zerbeza edan da. Baina horrekin gero egiten da parranda. Lasai panpinetxean sofa baten etzan da. Ta gero esnatzeko nahiko alanda. Apopio etxean hartuko alzenuke. Hartuko ninduela alaxe dut uste. Naizta biztan dituen hainbeste bertute. Agian isiltzea hobea genuke. Sotana falta omen zaidala, naiz eta aditu bertan, igo gaituzte eta horregatik, Julioenago penetan, apaizak edo diru digula, etzazu erran benetan, nahiko ta sobra egin nuenik, monagilo garaietan, monagilo garaietan. Beraz ibili zinen elizan, txintxo, serio, serio, guraso kristau batzuk izan da, hori dugu ondorio. Apaiz lanetan ibiltzeko gu, ez algenuke balio. Zu Don Julian izango zinen, eta ni berriz Don Julio. Eta ni berriz Don Julio. Egia da bain, baina zertako sortu hemen enredoa. Ni apaiz gisa izango genuen, nahikoa kontu beroa. Ni Don Julian izango naiz bai, hori zure esperoa. Baina Don Julian bakarrikan ez, Don Julian lehenengoa. Don Julian lehenengoa. Don Julianek egingo luke, pulpitotikan kantua, ta urteekin jasoko nuke, behar den eskarmentua. Hemengo apaiza kristau hauekin, legoke oso kontentua, baina gehiegi gustatzen zaie, 6. mandamentua. 6. mandamentua. Ez dakit bat mandamentutik, naiz ez dudan entenditzen, 6. maite dutela, zuk aipatu duzu zuzen. Ez zazu pentsa, pixkot pentsatu, eta ez zabil
nik aladuta zuek seguru, nik dudan ilusioa, saio aurrera dijoa eta bukatzagun sesioa, zortzirak dira hartzazue, gure bedeinkazioa, gure bedeinkazioa. Apaiz gixaraz estiloa, egiztu berriz aibara, zortziak dira bedeinkazioa, eman duzu nola ala. Nik bedeinkatzen ez dakit eta zortziak diren bezala, bedeinkaziorik nahi ez duenak bermutatu dezala, bermutatu dezala. Bermutatu eta goazen, betik agintzen den gixan, nahi baduzue etxean sartu, nahi baduzue elizan, berso kantuan euskaraz mintza, berriozartarren gerizan, aurten lehena izan da baina, ez bedi azkena izan, ez bedi azkena izan. Espero dugu gure saioan, izatea oroimenean, bukaerako orduan gaude, eta zuen baimenean, bi egun juerga gelditzen dira, tximeletako arrenean, festak bakean bukaitzazue, aikoaren